Kaixo, ongi etorri Scratchen bigarren bideo honetara. Bigarren bideo honetan hasiko gara pixkat mugimenduak ikusten, nola funtzionatzen dute, nola indizekegun pertsonaia mugitzea, adibidez geziak erabiliz edo teklak erabiliz. Ikusiko ditugu baita beste hainbat bloke ezberdin, eta amaituko dugu jolastxo bat sortzen, o jolastxo bat edo demostrazio txiki bat, pixkat juteko ikusten ez, nola sortu Scratchen, hainbat gauza ditu jolas bat, ez? Orduan, lehenengo gauza egin beharko duguna da, orain arte egindakoa ezabatu. Hau ezabatzeko, aukera honena da, guk ezabatu nahi duguna aukeratu, eta hemen arrastratu eta eskatu, eta ezabatuko zaigu. Honena, kasu honetan, dena ezabatu nahi dugunez, goitik hartu, eta barrura. Listo, ezabatuta. Eta hon ja hasi gaitezke, mugimenduak eta gauza guzti horiek programatzen. Así que, guazen, adibidez, lehenengo probatxoa egitea. Jarriko dugu, mugitu 10 pausu, eta emango diogu banderari, probatzeko, ikusteko zer egiten du. Guazen ematera, klik, eta hor egin duen saltotxo hori da, mugitu 10 pausu, bale? Ematen badiot berriz, jungo da, 10 pausuka mugitzen, poliki-poliki. 10 pausu jartzen du, baina, badirudi egingo dula horrelako salto bat, baina ez, 10 pausu dira, da mugimendutxo hori, bale? Azkenean dira, 10 pixel, pantaiak ez dakit dakizuen, baina pantaiak daude banatuta pixeletan, diala karratu txiki batzuk, asko gerturatzen bazarete pantaiara igual ikusiko dituzuenak, eta egiten duena da, horrelako 10 pixel, 10 karratutxo mugitu, bale? Hemen jartzen badugu 100, ingo duna da 100 karratutxoko 100 pixeletako salto bat, bale? Klink, 100, orduan, garrantzitsua da, nola jartzen dugun hau, 100, 10, nahi badugu pauso txikitan jun edo pauso handiagotan, bale? Honekin askotan, erabiliko dugu abiadura aldatzeko eta holako gauzak. Jungo gara poliki-poliki ikusten urrengo bideotan. Orduan, lehenengo gauza, mugitu 10 pausu, hori da, bale? Mugitu 10 pausu. Oin dezakeguna da, ja, lehen aurreko bideoan ikusi dugun bezala, kontrolian dakagun, errepikatu blokea erabili. Zertarako? Mugitzeko 10 pausu, 10 aldiz. Zer lortuko dugu honekin? 100 pausu ematia 10-naka. Eta 40 aldiz jartzen badugu, jongo da, poliki-poliki, arrastratzen, irristatzen bezala, beste alderaino. Vale, zer da ezberdintasun egongo da hemen? 40 aldiz 10 pausu egin, edo zuzenian 100 pausu egin. Guazen probatzera. 400 pausu. Ingo duena da 400 pausu jarrita, zuzenian, salto bat beste alderaino. Eta 40 aldiz egiten baditugu 10 pausu, egingo ditu berdin 400 pausu, baina asko hobeto geratuko da, doa, irristatzen bezala. Eta nola egin dezakegu polikiago juteko? Hemen adibidez jartzen badugu 5 pausu 40 aldiz, pausuak txikiagoak dienez, ez da beste puntaraino helduko. Heltzen da kasu honetan gutxi gora bera erdiraino. Orduan, hau, erdira txikitzen badegu, hau, bikoitza jarri beharko dugu, jarraitzeko 400 pausuak egiten polikiago. Vale? Eta holan ja, ikusten dugu pixkat, mugimendua nola sortu dezakegun. Hau da aukera bat, baina oin ikusiko ditugu beste hainbat aukera. Goazen hau ezabatzera. Eta ikusiko ditugu beste gertaera hauek. Oin arte klik egitean erabili dugu, oin goazen probatzera tekla sakatzen. Jarriko dugu hemen, eta ematen digun aukera zuriunea tekla sakatzen. Hau aldatu indezakegu, gezitxoan sakatuta, eta hemen guk nahi dugun tekla aukeratuz. Izan daiteke zenbaki bat, letra bat, edo gezi bat. Orduan, goazen probatzera eskuinera gezia sakatuta tekla sakatzean, mugitu
10 pausu. Orduan, zeingo luke honek? Ba, eskuinera gezia tekla sakatzen dudanean, mugituko da 10 pausu, eta mantentzen badu sakatuta, denbora guztian, jungo da eskuinera. Hor ikuste duzuen moduan. Mantentzen baldin badet, mugituko da denbora guztian. Vale, oin, nola indezakegu eskerrera juteko? Ba, eskerrera juteko aukera bat izan daiteke ikus. Lehenengo, blokeak bilatzen ez ibiltzeko oso interesgarria da jakitea blokeak bikoizten. Indezakegu hemen, eskuineko botoiakin klik eta bikoiztu. Eta lortzen dugu bikoiztia hemendik behera dakaguna. Gorago baldin badauzkagu bloke batzuk edo, bakarrik behera dagona bikoiztuko da. Bueno, orduan, eskuinera gezia sakatzean mugitu 10 pausu. Eta segertatuko litzateke jartzen badugu hemen. Eskerrera gezia sakatzean mugitu 10 pausu. Ba, guazen probatzera. Oin emango diot eskuinera eta eskuinera dijoa. Hori ondo. Baina oin, ematen badiot eskerrera, eskuinera jarraitzen du joaten. Zagatik? Ba, naiz eta hemen guk beste gezi bat jarri, jarraituko dulako mugitu 10 pausu egiten. Eta mugitu 10 pausu beti da eskuinera. Vale? Nahi baldin badegu hau eskerrera lortzia jutia, ba, jarriko dezakegu hemen -10. Orduan, -10 jarrita, bai lortuko dugu eskerrera eta eskuinera mugitzi. Vale. Urrengo bideotan ikusiko dugu nolain gora eta bera mugitzeko. Oingoz, honekin nahiko, ze da pixkat ikusteko, ez dugu oraindik erabiliko. Guazen hau, ja, borratzera, ja amaitu ditugu probatxo hauek, eta hasiko gara ja lehenengo jolastxoa egiten. Honetarako, bueno, ez nuke dana borratu behar, baina bueno, jarriko dugu eskuinera gezia sakatzean, eta eskerrera gezia sakatzean. Eta, kasu honetan, jarri beharrian mugitu 10 pausu, erabiliko duguna da, biratu 15 gradu, eta hau da, eskuinera, eta jarriko dugu hemen 10, eta eskerrera berdina, biratu 10 gradu, eskerrera. Ze lortzen dugu honekin? Ba, gure pertsonaia giratzia, edo, bueltak ematia. Eskuinera eta eskerrera. Eskuina, eskerra. Eskuina, eskerra. Vale, eta honekin fijatzen bazarete, norabidea, hemen dakagun norabidea ere aldatzen jungo da. Ematen diodan bakoitzeko 10 gehituko dizkio edo 10 kenduko dizkio. Vale, eskuinera gehitu, eskerrera kendu. Eta honekin, ja dakagu lehenengo pausotxoa inda. Behin mugimendutxo hau probatuta, utziko dugu hemen leku pixkat, eta guazen hastera banderakin. Banderan klik egitean, nik nahi detena da, lortu xagusarra mugitzia, denbora guztian, etengabe aurreraka. Eta jungo gara geziekin norabidea aldatzen. Orduan, honetarako garrantzitsua etengabe. Jarri beharko dugu, etengabe denbora guztian mugitzen egoteko eta mugitu. Zenbat pausu? Ba, guazen jartzera 4 pausu adibidez. Poliki juteko. Ematen dio danean, hasi da mugitzen, eta gu geziekin jun gaitezke hori kontrolatzen. Gertatu daiteke, gu hemen paretetatik ateratzea nahi gabe, eta igual gure pertsonea galdu ingo da, hortik. Orduan, hori ez gertatzeko, erabili dezakegu, nahi duenak erabili dezake, hemen dakagun beste aukera bat dela errebotatu ertza ukitzea. Eta hau ere egon behar da etengabe honen barruan, vale? Garrantzitsua. Ze etengabe egon beharko da konprobatzen ertza ukitzen dugun edo ez. Jartzen badugu hemen kanpuan, ez du funtzionatuko, ze konprobatuko du hau sakatzen dugu momentuan ertza ukitzen duen edo ez, eta gero ja ez dio kasurik ingo, ja pasatuko dalako ona. Orduan, bai, hori garrantzitsua da, etengabe barruan sartzia. Emango diogu play, eta oin, ertza ukitzen duen momentuan, errebotatuko du. Vale? Jarraitu dezakegu kontrolatzen, baina ertza ukitzen badugu, errebotatuko du. Vale? Honekin ja,
bigarren partia, listo, ja mugitzen da xagusarra pantalla guztitik, unai dugu moduan, eta oningo duguna da, xagusarra erabili pantailan marraskitxo batzuk egiteko edo. Arkatz bat izango balitz bezala. Eta ikusten duzuen moduan, niri ja hemen agertzen zait arkatza, baina zuei ezaizue agertuko seguruen. Hemen arkatza agertzeko, egin beharko duzuena da, bloke hontan sakatu, gehigarri bat gehitzeko. Edo programatxo extra bat ekartzen dituena honek, ematen badiogu klik, kargatzen dira hainbat, batzuk dira robotak programatzeko, beste batzuk dira musika sortzeko, edo testua irakurtzen diguten batzuk, hauek oso interesgarria dira, baina beste aurrerago ikusi ditzakegu beste kurso batzutan, baina oraingoz ez. Orduan, lehenengo, emango diogu hemen arkatzari, agertuko zaigu hemen arkatza, eta ja hasi gaitezke arkatzakin programatzen. Hainbat aukera agertzen zaizkigu, eta jongo gara pixkat, lehenengo 4-5 hauek ikusten. Lehenengo, arkatza programatu aurretik, egingo duguna da, beste bloke bat ikusi, izango dela baldin. Hemen dauzkagu baldin blokea eta baldin eta bestela. Zertarako balio digute hauek? Baldintza batzuk jartzeko. Hau da, baldintza hori gertatzen baldin bada, zerbaitin beharko du. Eta bestela, beste zerbait. Adibidez. Honi askoz hobeto, askoz errazago ikusiko duzue egiten dugunean. Guazen erabiltzera. Baldin, hau ere, ezin dugu edozein lekutan jarri, beti normalean etengabe baten barruan jongo da. Eta hemen ikusten dezuten forma honetako bloke bat bilatu behar dugu. Hemen dakogu utxune bat forma honekin, eta bilatu beharko genuke hor sartzeko bloke bat forma horretakoa. Hemen sentsoretan badauzkagu batzuk, eta eragiletan dauzkagu beste batzuk. Orduan, hauek erabiliko ditugu hemen baldintza ezberdinak jartzeko. Ikusiko zuen nola funtzionatzen. Adibidez, jarriko duguna da, kasu honetan, zuriunea tekla sakatzean. Zuriunea tekla da, teklatuan dakagu tekla luze hori, espazio tekla edo deitzen dana, zuriunea tekla, eta zeingo du honek, baldin, hau irakurtzen da horrela, baldin eta zuriunea tekla sakatuta badago, orduan zerbaitin beharko du. Eta bestela, hau da, ez baldin badago sakatuta, beste zerbaitin beharko du. Hori ikusiko duzu zer da ingo dugu. Arkatza hartu, eta ingo dugu. Zuriunea tekla sakatzen degunean margotu, eta ez degunean sakatzen askatu, edo margotzeari utzi. Orduan, jarriko dugu. Jeitsi arkatza, zuriunea tekla sakatuta dagoenean. Eta askatzen degunean tekla, igo arkatza. Ze lortzen dugu honekin? Zuriunea tekla sakatzen dugunean margotzia, eta askatzen dugunean tekla margotzeari uztia. Hori ikusiko duzue nola egiten dut. Hasiko gara mugitzen, eta ematen badio zuriunea teklari, margotzen du. Kasu honetan niri morea agertzen zait, baina zuei igual agertuko zaizue urdina edola. Hortxe dauzkagu borobiltxuak edo marrak egin ditzakegu. Askatzen badet, uzten du marrasteari, eta zapaltzen badiot, marrasten jarritzen. Vale? Bakoitzak, indezake, nahi duen marrasketxo. Eta, honekin ja, jolasan gehiengoa indadakagu. Gehituko dugu azkenengo gauzatxo bat, izango dela ezabatzeko marrastutakoa, eta arkatzaren kolorea aldatzeko. Eta hori egingo dugu, ja jarriko ditut hemen, eta hori egingo dugu tekla ezberdinak sakatuz. Hemen jarri dugu moduan, eskerreko gezia tekla sakatzean, edo eskuineko gezia tekla sakatzean, jungo gara gertaerara, eta erabiliko dugu tekla sakatzean, baina kasu honetan aldatuko ditugu, eta adibidez, hemen jarriko dugu A teklakin guztia ezabatzeko, ikusiko zu ematen dio denean, tik, ezabatu dela guztia, eta
hemen ezarri arkatzaren kolorea, ba, adibidez, indezakegu S teklarekin, dagola han onduan, S, eta bikoiztuko dugu, eta erabili D tekla, dagola S onduan, ba, beste kolore bat aukeratzeko. Orduan, koloria aukeratzeko, hemen klik, eta aldatu dezakegu koloria, asetasuna eta distira. Adibidez, lehenengoa utziko dugu morea, eta bigarrena, ba, adibidez, berde horrelako berde moduko bat, berde argitxo bat. Ba, dezkagu morea eta berdea. Emango diogu berriz hasteko, mugituko gara, eta S teklari eman duen ondoren, hemendik aurrera morea margotzen du. Eta D teklari ematen dio danean, berdea margotuko du hemendik aurrera. Orduan, S, morea. Eta D, berdea. D, S, D, S, D, S, D, S. Eta berdina, espaziokin, marrogatu edo ez margotu. Orduan, bueno, hau da pixkat hasierako jolastxua edo lehenengo proba indeguna, vale? Igual, ez da jolas bat bere horretan, baina bueno, balio izan digu pixkat ikusteko nola erabili tekla sakatzean bloke hau, eta ikusteko baldin hauek nola funtzionatzen dute, vale? Orduan, bueno, ba, honekin ja, bigarren bideoa amaituko dugu, eta urrengo bideoan jasiko gara, jolastxo bat sortzen, zerotik, eta, bueno, hau baino pixkat divertigarriagoa, eta programatzeko igual pixkat zailagoa ere bai, baina bueno. Orduan, ba honekin, horrelaxe, urrengo bideoan jarraituko dugu. Agur!